Bueno, arratsaldeon, gaurkoan integralak egingo ditugu, eta bereziki ordezkapen metodoko integral bat egingo dugu. Integrala lau berrixa, zati bat gehi amasei berrixa bider d isa izango da. Eta lehen da bizi pixkat laburtu egingo dugu. Jarriko du integrala lau berrixa, zati bat gehi lau berrixa berbi bider d isa. Eta lau berrixa berbi, amasei berrixa danez, igual horitzen zaigu. Orduan oain, ordezkapen metoda biliko dugu. T deituko dugu zenbaki bati, kasu honetan lau berrixa izango da nahi. Eta dt izango da lau berrixan deriba da. Eta kasu honetan da lau berrixa bider lna, ln lau, bider d isa. Hau pixka laburtuko baldin badeu, utziko genuke dt zati ln lau berdin lau berrixa bider d isa. Eta baina ordezkapen metodan nola garen, ordezkatzen hasiko geha, eta jarriko deu lehen da bizi integrala, eta orain dt zati ln lau dala lau berrixa bider d isa, hemen daukeu, eta horren ordez jarriko deu dt zati ln lau. Hala? Zati daukeula hemen t-i deitu dieu lau berrixa, eta hemen daukeu lau berrixa, odon jarriko deu bat gehi t berbi. Oain, daukeu hemen dt bider bat, eta azpin ln lau. Orduan, bat zati ln lau kanpotako dut, utziko dut dt bakarrik. Integrala dt zati bat gehi t berbi. Bat zati ln lau berdin utziko dut. Oain integralen formula erabiliko deu, dala dt zati bat gehi t berbi arkotan jente izango litzeke, eta bereziki arkotan t izango da, gehika. Eta t hau ordezkatzen deu lau berrixakin, eta galdituko zaigu bat zati ln lau bider arko tangente, ten ordez lau berrixa jarriko deu, gehika. Eta hau izango litzeke emaitza.